Eguraldi kaskarreko hainbat egunen ondoren, ona hemen Kanadako Britainiar Kolumbiako Magdadi gailurra erabat zurituta. Eta Revelstoke estazioaren inguruko malda ikusgarri hauetan munduko freeriderrik onenak lehiatu ziren 2013ko munduko freeride tourreko lehenengo proban. Inork gutxi imaginatu zezakeen lehiaketa egunean eguzkiak gogor jo behar zuela. Irudiak beraz ikusgarriak dira baita jaitsierak ere. Magdadiko elurra probatzen lehenak snowboardlariak izan ziren. Ralph Backstrom aurreko denboraldian Kanadan lortutako garaipena defendatzera etorri zen eta ez zuen hutsik egin. Aurten ere garaile izan da. Bi frantses podiumeko beste bi tokietan, Ludovic Guillot bigarren izan zen, jaitsiera garbia eta benetan azkarra eginda. Aurelien Rutenek hirugarren egin zuen jaitsieran oldarra handia erakutsiz. Eskiatzaileei dagokienez, Washingtongo Drew Dabkik aurreneko irabazi zuen Revelstoken aurreko urteetan podium batzuk lortu ondoren. Mendiarekin bat egin eta bere lerroa aurratu zuen baldintzarik onenean zegoen elurra bilatuz. Podiumeko bigarren kutxa Jeremy Hayes suitzarrarentzat izan zen, malda handia ziztu bizian jaitsi zuen lerro zuzena eginda. Hirugarren Julien Lopez izan zen, frantziarrak mendiaren eskuinaldeko ibilbide bat aukeratu zuen eta bidean hainbat jauzi eta pilou egin behar izan zituen, alegia, Labarretako irtenguneetan pilatzen den elurra gainditu. Ez bakarrik lehen hiru sailkatuek parte hartzaile guztiek ikuskizun ederra eskaini zuten. Arratsaldean emakumezkoak lehiatu ziren, Shanna Yates estatubatuarra snowboard kategorian gailendu zen. Estilo suabea du, oso segurua gainera. Margot Rossier eta Elodie Mouton frantziarrak bigarren eta hirugarren izan ziren, hurrenez hurren. Emakumezko eskiatzaileei elur txarretan lehiatzea egokitu zitzaien, aurreko jaitsiera sortaren ondoren elurra erabat itxuraldatuta zegoen, ibilbide berriak egiteko elur berririk ere etzen gelditzen. Eta kontrako baldintza hauetan, Christine Hargin suediarra nagusitu zen munduko freeride tourreko iazko garaia hain zuzen ere. Bigarren Nadine Wollner austriarra izan zen eta hirugarren australiar bat, Natalie Sigal. Une honetan munduko freeride tourreko parte hartzaileak Europan dira jada zirkuituko hurrengo bi probak jokatzeko. Lehena, Mont Blancen Italiako isurialdean jokatuko da, Courmayeuren hain justu ere.